Bueno, arteak ireki plataforma sortu zen Eusko Jaurlaritzak atera zuen dekretu baten arira, tabernetako kontzertuak mugatu nahi zituzten, eta azkenean kultura maite dugu jendeak eta kulturaren arroi bat sortu nahi dugun jendeak ba honi aurre egin diogu. Bakoitzak bere erara eta azkenean dirudienez lortu dugu lege hau berriro ere aldatzea, osak gaur ospatzera gatoz arteak berriro irekiko direla. Egia esan duela asko ez duela horrela bakarrik jotzen gitar akustikoarekin eta azkenean berezia da ze abesti gehienak horrela sortu ditut, baina orain disko bat daukat esku artean eta azkenean hau azten funda, baina oso berezia iruditu zait berriro bueltatzea esentzia honetara. Eta bueno, joko deten urrengo bestia Sustraiak izena du. Azkenean ez delako erreixa airean eta lurrean egotearen oreka hori, ez? Sustraiak eta egoak izate horrena.